Korrika ere badator, ta diot benetan. Kilometroak hartuz, Ainoan hitzetan. Beste gai bat badago, afari honetan, hemengo kuadrilla bat dago berriketan. Larai, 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 dago berriketan. Batzuk landu nahi dute, herritik euskera. Ez dakiten hoientzat kanpora atera, euskera zein dezagun, guztiok batera, aprobetxatu dezagun, daukagun aukera. Larai, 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 daukagun aukera. Euskarak denetik du eguzkita odei, ta mintza praktika hortan bolondresak hogei. Gure txalo haundina euskaldun berriei, ta beste haundiago bat bolondrez guztiei. Rarai, larai, larai, bolondrez guztiei.